Baina, Sarasola, asko pozten naiz gaur dakarzun liburuagatik. Izan ere, Lauaxeta beti ahotan dugun idazletako bat izan arren, iruditzen zait ez dugula egiazki ezagutzen. Bai, segurazki autore askorekin gertatzen zaigu hori, ez? Baina agian Lauaxetakin bereziki eta agian gehiago Gipuzkoan, ze bere ondoan beti Lizarri jartzen dugu, eta segurazki gure artean Lizarri ezagunagoa da. Lizarrien argiak itxutu egiten gaitu. Bai, neurri batean, nik esango nuke gure inguruan Gipuzkoan mintzat ala dela, ez? Eta, neurri batean horregatik ere ekarri dut Lauaxeta. Bai, eta aipatu diguzu, ze liburu den eta zer kontatzen duen bertan? Arrats beran liburua izan da, 1955ean idatzi zuena, argitaratu zuena, eta da bere bigarren liburua. Aurretik idatzi zuen 31ean Bide Barriak izenekoa, nolabait izan zela estanda importante bat euskal poesia gintzan, eta urte batzuk beranduago Arrats beran honetan. Eta hemen daude beste gero famatuak izan diren poema batzuk, Amaiur Gaztelu Baltza, Langile eraili bati, Mendigo Ixalearena, horietako batzuk gainera ere gero musikatuak izan dira, adibidez duela gutxi argitaratu zen disko batean Rafa Rueda koordinatu zuenean, eta pixkat ezagunagoak izan dira, ez? Baina esan dezagun, garai horretan bazegoen berpizkunde garaia zen, eta hor bazegoen eztabaida bat nola izan behar zen euskal poesia gintza, ez? Eta hor eragile garrantzitsuenetako bat Aitzol zen, eta Aitzolek defendatzen zuen halako poesia popularrago bat, edo herrikeoiago bat. Eta horren aldean, Lauaxeta batez Bide Barriaken hasi zen poesia erromantiko kutsu batekin... Kultuago bat, ez? Kultuago bat eta subjektiboago bat. Beste bidetik nolabait horixe zegoen, horixek saiatu zen idazten horixe nolabait euskal poema nazionala, ez? Euskaldunak eta... Bai, euskaldunakekin. Justu, nazionalismo guztiek saiatzen dira bereien arima edo islatuko lukeen poema idazten, eta horixe zen. Baina Lauaxeta eta Lizarri baita ere beste bide batetik joan ziren. Eta, Arrats beran honetan, pixka bat, bide horretatik jarraitu zuen, baina era berean sartu zituen baita ere halako elementu herrikoiagoak, edo halaken nasketa handiago bat. Ez dago hainbeste Bide Barriakeko subjektibismo hori edo, ez? Eta horregatik, adibidez, badaude auzi sozialagoak edo langile eraili baiti poema kasu, ez? Lore bila, neska larrarantza doa. Bera loretan lore, lore gorengoa. Ene maitea, zelaiko galbidea. Larratik itxun dator, itxun bai, neskea. Minez dozu barrena, negarrez bihotza. Bihotz barruan dozu arantza zorrotza, ene gaixoa. Ilun dozu gogoa. Zeure matrai lorea, zimelduaz doa. Lore bila, neskea larrarantza doa. Lora bila joatean galdu dau gogoa. Ene maitea, zelako galbidea. Loretan lorezenak, galdu dau berea. Erromantikoa zela, edo erromantizismo kutsu bat erakusten duela diozu, baina seguru haren iritzi politikoa ere ageri dela. Bai, noski, klaro, abertzaletasunaren baitan kokatutako autorea da, baita Lizardi ere bai, eta Aitzol bera ere. Baina horren baitan ikusten dugunez baita ere bazegoen ikuspuntu diferenteak artearekiko, eta hori interesgarria da, baina jakinak, hemen azaltzen den ahotsa kristaua da, abertzalea dudarik gabe, eta hori ere ageri da hemengo poema hauetan. Baita ere hizkuntzari dagokionez ere, zeren, nolabait, garaian modan zegoen edo boladan zegoen garbizaletasun horret zantzuak ere ageri dira alde guztietatik, eta agian hori gaurko irakurleari ere pixkat oztopo zaio irakurtzeko poema hauek. Handik 30 urtera afusilatuta hil zen, hil zuten, eta badago, kuriositatez, heriotzari eskainitako poemarik, edo antzeko zerbait badago, edo heriotzaren
zantzuren bat. Bai, kuriosoa da, poemategi honetan heriotza nahiko presentan, nahiz eta Oso gaztea zen. Gaztea zen, eta oraindik gerra piztu gabe zegoen, 35-koa da. Bai, badago heriotzaren presentzia hori. Baita ere azpimarratzeko da beste kontu bat. Idatzi izan da Dixente, Lauaxeta eta García Lorcaren arteko eraginaz, ez? Behaik elkar ezagutu zuten, nahiz eta modu oso azalekoan Bilbora joan zen García Lorca hitzaldi bat ematera eta bertaratu zen Lauaxeta, eta hor egun batean edo elkar ezagutu zuten, baina Lauaxetaren poesiak badauka García Lorcaren eragin hori. Lehen aipatu dudan herri folklore edo herri tradizioko gauza horiek neurri batean esaten dute adituek Lorcatik hartuak dira. Bizkaieraz idatzia. Bai. Garaiko bizkaieran. Garaiko bizkaieraz eta lehen esan duan bezala garbizalekeria puntu batekin. Eta esan dut, nik esango nuke ondo legokela gaurko irakurlearentzat, gaurko irakurleari begira, halako edizio moldaturen bat edo egitea, gaur egungo euskarara gerturatuko lukeen bertsio modukoren bat egitea, gaur egungo irakurleak irakur dezan eta errazago irakur dezan, ze bestela kostosoa egiten da segurazki irakurtzeko eta pena bada, ze poema handia daude hemen. Baduzu lara, baina zu poeta zaitu gut. Baina hau nik uste gehiago dela filologo adituen kontua, poetena baino, hau da, eguneraketa hori ondo egin behar da, ikusi behar da, ze hitz ekarri behar diren, zeintzuk ez, eta hori guztia, eta hori adituentzat. Eskerrik asko, Beñat, Sarasola, eta zuei ere nola ezpa, eskerrak eman behar gu, literatura kontuekin ibiltzen gara hemen, eta badakigu, zuek ere hoietxek dituzuela gustuko. Baina, gehiago nahi baduzue, datorren saioan beharko du izan derrigorrez. Ordura artean, ibil zaitezte zintzo-zintzo. Hala ez, hori zeuen autua da.